Gaurkoan Donostiako Alde Zarrera gerturatu gera, Anai Arrebak taldeak diska berria kaleratu duelako. Aurkezpenera gerturatu gera, beraiekin hitz egingo dugu eta proiektu berri honi buruz gehiago jakingo dugu. Zatozte gurekin. Ez ezaguna den bidaia, ez ere zera goaz jada. Urtebete egon gara, gutxo gara bera, bestiak sortzen eta gero grabaketan historioekin eta neskerekin. Eta, esango nuke gure ezaugarriak mantentzen direla, oso diska agian dantzagarriagoa dela, esango nuke. Eta dibertsio mundu hori jarretzen du, gure ezaugarriak hor jarretzen du. Agian nik uste egin ditugunetatik diskari finena dela. Guretzako Anai Arrebak nolabaiteko garraio modu bat da espaziora edo beste mundu berri horretara, eramaten gaituen mundu berri horretara. Diskan ikusi dezakeguna da, sentitu daitekena behintzat eta garai berri hauen irekiera ausart hori izatea eta baita ere bizitzak dituen bai itzal eta bai argi guzti horiek bizitzaren parte ditela ikustea eta azken finean luzatu nahi dugu jendea guk bertan ere hori bizitzen ari garela eta bai luzatzen dugu gonbidapen bat gurekin bidaiatxo txiki hau elkarrekin egitea. Diska hau sortzen eta pasa dugun denbora horrek berak eraman gaitu gauzak kendu eta 6 izatetik 4 izatera Zazuko nire eskua, zatoz mirekin bizarrak zeharkatzera. Hemen gaude, Anai Arrebak taldekideekin. Opa, kaixo. Lehenbiziko gauza, galdera bat egingo dizuet, seguraski askotan egin dizuetena. Anai Arrebak izena, nondik handator, familia bat zarate edo? Bai, biogea, Anai Arrebak, bai. Hengo dugu talde bat, bai, Anai Arrebak. Erresa ez, simplea. Claro. Berritzaileak zerate, esan genezake, musika dantzagarria eta divertigarria egiten duzue. Zein da zuen helburua musika talde bezala? Nik uste dut ez dagoela helburu finko bat, baizik eta da, barrutik ateratzen zaigun gauza bat da, eta gure parte da, eta hori espresatu egin behar degula, ez? Nik uste dut hori dela. Eta orain diska batekin zatozte, diska aurkeztera. Disko honek zer du berritzailea aurrekoekin konparatuta? Ritmoa pixka bat jaitsi indegu, garbitu indegu komposizio aldetik, eta indeguna da instrumento bakoitzak edo gauza bakoitzak ukitzea bere zatia, eta garrantzia asko eman diogu sonatzen nahi den horrek, sonatzen nahi den horri garrantzia eman diogu. Ondo sartu egotea, eta egin beharrean aurreko diskan bezala zegoela dena batera, egin deguna da, egon beharrean, 6 elementu batera egon beharrean, garbitu indegu, eta bajoak eukitza bere lekua, perkusioak berea, sinte berea, gitarra berea, eta hotxekin berdin. Orain arte, izarretan zehar abestia entzun ahal izan dugu, zergatik aukeratu duzu abesti hori aurrerapen gisa, eta zer du abestiak? Ez dakit, nik uste dela, segurazki egin ditugun abestietatik, agian, ez dakit, guri behintzat, niri behintzat unkitu, ez dakit, hitz egiten dugunari buruz eta,
uste dut dela egin ditugunatik, abestirik, bai, ondo isladatzen du diska, eta ez dakit, nik uste zuzenean, bai, eta zuzenean nik uste oso ondo funtzionatuko duen abestia dela. Bai, hori beak esaten duena, nire ustez, abesti honek dituen kolore guztiak ez, nik uste dela hobekien isladatzen duena diska, osotasuna, ez? Ordan horregatik, nik uste erabaki dugula, ez da. Eta esan duzue, gogoa duzue eszenatokietara igotzeko eta musika zuzenean jotzeko, eta horretarako daba aretoan aurkezpena egingo duzue, martxoaren 13an, zer eskainiko duzue bertan eszenatoki gainean? Bueno, ez dakit, lehenengo ikara eta beldurra, zatekan 6 izatetik hain 4 izatea, ez, baina gogoakin gaude. Ez dakit, azkenean gu beti izan dugera, askotan esan digute, festa bian egon beharrean, goian dakazute Jesukriston festa, ez? Eta hola izaten dira gure kontzertuak, oso ondo pasatzen dugu, eta jendeari gustatzen bazaio, ondo. Eta daba-dabako kontzertuaz gain, beste kontzertu batzuk ere badituzu, ez? Aurkezpen bezala, zeintzuk dira kontatzerik, aurreratzerik? Martxoaren 18an Gasteizen egongo gea, gero 26an Arrasaten, gero apirilean Bilbon, eta gero kontzertu gehiago. Dena aipatu behar dugu, berezia dela dabadakoa, azken finean luntx bat dagoelako, eta baita ere diskoa ere sarrerarekin bat datorrelako. Gonbidatu jendea dabadabara etortzea martxoaren 13an. Gonbidatu, Ander. Me ha puesto en blanco. No, es que es obligatorio ir. O sea, es que es obligatorio. Hay que ir. Para nosotros es una sorpresa, no sabemos qué va a pasar y imaginaos para vosotros, no sé, está huevo. Hori da, guztioi gonbidatzen zaituztegu, eta irekiera handi bat izango dela, eta seguraski oso ondo pasako dugula elkarrekin. Y pinchos de esto, de mantequilla de cacahuete. Goxo-goxuak, ez? Eta azken aipatu dugu pixka bat zein den zuen helburua edo, eta ametsei buruz hitz egiten baldin badugu, zein izango litzateke zuen ametsa, lekuren batean jotzea, hola duzue amets bezala, kolaborazioaren bat, ametsen bat buruan talde bezala? Nik uste dut gorena izango litzatekela honetaz bakarrik bizitzea eta honei eskaintzea gure denbora guztia, ez? Zatikan hori da zaiena, ez? Nik uste dut, nire ustez behintzat, nire denbora guztia arteari eskaintzea eta horretan egotea, ez? Hori da nire helburua, gero beste batek agian beste gauza bat esaten dizu, baina bai. Hombre, Wembley se suele nombrar bastante, pero no, nuestro sueño sería poder llenar Lizarra. Siempre que hemos ido... Ez que hor zerbait gertatzen da, Lizarran zerbait gertatzen zaigu. Da, bakizute istripuak nola egoten dian un punto negro, bezala. Lizarrara guazen bakoitzean, ez dakitze gertatzen da, baina da déjà vu bat. Beti dijoa jende berdina eta ez dator jende gehiago eta beti daude berdinak. Ez orduan, guretzako Lizarrara jutea da ikustea non gauden, ez? Hori ematen da, ez? Amigos de Lizarra, por nuestro bien, o sea, ya es que tenemos pupita. Veniros, cuando vayamos, veniros. Eskerrik asko denoi, eta zuek ere badakizue, martxoaren 13an, daba aretoan, Anai Arrebak.
Manten zaite salbu, naiz eta horratzen artean esnatu. Zorte ona opa dizut. Manten zaite salbu, naiz eta horratzen artean esnatu. Zorte ona